Koronavirusaren pandemia dela eta, azken hilabeteetan ez da ikaslerik etorri ikastetxe hauetara. Irakasleak eta makinak ordea ez dira geldirik egon. Martxoaren hasieran enkargu bat jaso zuten, lanbide heziketaren ezagutza eta teknologia osasun sailaren eskura jartzea. Orduzkeroztik teknikak lanbide heziketari aplikatutako ikerketa zentroak hainbat proiektu koordinatu ditu helburu hori betetzeko. Osasungintzako profesionalak babesteko material falta ikusirik, Maker mundua martxan jarri da 3D inprimagailuekin plastikozko pantailak egiteko. Teknikak erronka onartu zuen eta ikasleak trebatzeko erabilioi diren makinak pantailak ekoizten jarri dituzte. Ikusten ari ginen, Maker mundutik resistentzia eta COVID-19 eta bueno, oso aktibo ziren talde horiek bere diseño, bueno, desberdinak baloratzen ari ziren eta bueno, ba, guk egin nahi genuena zan gure diseinua kontrastatu osasun sailarekin. Logikoa da, pausoak edo gauzak egiten bagenitu, nintzen behartzuen behar bat asetzeko, orduan horregatik nahi genuen osasun sailarekin eskutik bueno, egin behar genuena, ba, behaien eskutik garatzea eta egitea, ba, egiten genuena erabilgarria izan zitezen. 49 ikastetxe inplikatu dira proiektu honetan. Lehen 5.000 pantailak osasun sailari bidali zizkioten, ospitaleetan banatu zitzaten. Ondoren 20.000-tik gora fabrikatu dituzte eta ikastetxe bakoitzak bere inguruko osasun zentro, zaharren egoitza eta oro har beharra duten lekuetara helarazi dituzte. Orain prozesua industrializatzea erabaki dute. Hiru enpresak bere limitazioa dauzka, ba, seria honditan fabrikatzeko eta Maierekin kontaktatu dugu eta beraiek ja molde bat garatu dute, ba, serian fabrikatzeko beste sistema batekin edo ez dakite 100 edo 200 pieza orduko egin ahal izateko. Koordinazio lan handia eskatu du pantailak behar diren lekuetara bidaltzeak, hainbat lekutan ekoiztu direlako. Urrengo proiektuan beste modu batera jokatu dute hasieratik. Hemen Tolosaldea Lanbide Heziketa Institutuan bildu dituzte Euskadiko ikastetxeetan dauden gisa honetako makina guztiak. Estereolitografiazko inprimagailuak dira eta koronavirusa detektatzen duten testak egiteko isipu edo makiltxoak fabrikatzen ari dira. Estereolitografia da azken finean 3D fabrikazio, 3D impresioko teknologia bat, non erretxin likido bat laser bitartez fotopolimerizatzen da. Erretxina likidoa biobateragarria da eta laser argiarekin solidifikatzen da. Materialari nahi den gogortasuna eta forma eman dakioke, eta kasu honetan puntari eskuila itxura eman diote, eztarritik laginak hartu ahal izateko kotoitxoaren beharrik gabe. 10 ordu behar dira 324 piezako erretilu hauetako bat inprimatzeko. Ondoren, alkoholez betetako ontzi batean murgiltzen dira, soberako erretxinak entzeko. Eta azkenik, argi ultramorearekin desinfektatzen dira. 3.000 isipu sortu dituzte orain arte, eta dagoeneko osasun sailak baliozkotzat jo ditu. Momentu honetan, isopoen kasuan daukaguna da, gure makinak eta materialeak eta prest daukagu eta osasun sailak behar izango balu, ba, prest eukiko genuke gure sistema, ba, beraiek pieza hauekin hornitzeko. Teknikako biozientzia eta jasangarritasuna arloko ikertzaileek berriz, maskarak sortzeko enkargua jaso dute. Erronkarekin batera iritsi dira lehen zailtasunak. Maskarak ekoizteko erabilioi diren materialak Asiatik ekartzen dira eta egungo egoeran ezinezkoa da. Lehen pausua, merkatuan dauden maskarak aztertzea izan da, kanpotik ekartzen ziren materialak bertakoekin ordezkatu ahal izateko. Orain arte ibili ez diren materialarekin maskarilla kirurgikoak egiten izan du da gure erronka hori, eta baita
jasangarritasunaren aldeko bertako materialak eta bai materiala biodegradableak direnak edo berrerabiliak izanen diren material horiek bertan txertatu ditugu. Maskara jasangarriak eta seguruak. Hautatutako materialak eta jositako maskaren prototipoak Alakanteko laborategi batera bidali behar izan dituzte egiaztapena lortzeko. Europa mailan maskarilla kirurgikoak egiteko arautegi bat ja dena espezifikazioarekin heldu da eta hiru ensegu oso importanteak dira eta hiru ensegu horiek pasatu behar ditu maskarilla kirurgiko batek. Alde batetik arautegiak marketzen dizun arabera bakteriak edo filtratzeko erresistentzia parametro batzuk daude horren inguruan, gero maskarilla jartzen dugunean arnazgarritasuna ere baimentu behar du, eta gero beste alde batetik zipristinak edo besteko beste parametro edo beste entsegu bat pasatu behar da. Entsegu bakoitzean lortutako kalifikazioaren arabera, maskara kirurgikoak hiru kategoriatan sailkatzen dira, eta hiruetarako ziurtagiriak lortu dituzte. Osasun langileentzat dira maskara horiek. Orain itxialditik irteten hasi garela, herritarroi zuzendutako maskara higienikoak sortzen hasi dira. Eta material jasangarriekin egiteaz aparte, berrerabilgarriak izan daitezen saiatzen ari dira. Diseinuaren inguruan ere, lan asko egin beharra daukagu, batez ere erabili behar ditugun maskarilla kopuruengatik, eta ekoizpena aldetik ere, plastikoa erabiltzen balin badugu edo beste material bat maskarilla hori ekoizteko erabiltzen balin badugu, gure inguru giroko impactua ere ez bakarrik botatzen dugunean, baizik eta maskarilla hori eraikitzen dugunean ere oso importantea delako. Beste maskara hauek berriz gardenak dira. Entzumen urritasuna duten pertsonei komunikazioa erraztea dute helburu. Espainiak irakurri ahal ditzaten eta aurpegiko keinuak antzeman. Maskara kirurgikoak Urdulizeko ospitalean probatu zituzten hango osasun langileek. Eta hauek Euskal Gorrak elkartearekin elkarlanean diseinatu dituzte. Elkarlana izan da izan ere proiektu hauek guztiek komun duten gakoa. Hasiera-hasieratik landu ditugu eta kontrastatu ditugu gure gure proposamenak osasun sailarekin. Beti probatu, pilotatu, oniritzia jaso eta gero ekoizten hasi. Eta ekoizpen horretan ere kolaborazioa. Segu abia puntuan gauza batzutan COVID-19 makerren taldearekin koordinatu gara, landu dugu, lagundu digute, ekoizpenan ikastetxe guztiekin, 59 ikastetxe parte hartu dute ekoizpenetan, bai maskarillak edo bai pantailak egiteko orduan, enpresekin, nik esan nuke arrakasta dela koordinazioa bi zentzutan, validatzen proposamenak eta gero ekoizteko orduan jende askokin kontatzeko ahalmen hori ikastetxeak eta kanpotarrak.